bakarra izango da, gaur gurekin dugu Elkarrekin Podemoseko Miren Gorrotxategi, kongresurako Bizkaiko zerrendan bigarrena. Gorrotxategi andrea, egunon. Egunon. Urrengo gobernurako aukera zuekin ala Ciudadanosekin egingo duen argitzeko eskatu diozue Alderdi Sozialistari behin eta berriz, Pedro Sánchezek esan zuen telebistako eztabaidan. Ez dagoela bere asmoen artean Ciudadanosekin itun ahaleginik egitea. Horrek argitu dizue zalantza? Ez, bitu, erantzun horrekin batzuk esan dute, bueno, ez esatea oso horreza da. Ez esatarekin nahikoa data hori danak edo zinek ulertzeko moduko hitze da. Baina hori korapi, esaldi korapilatxu horrek erakusten duena da, ba, ez duela ezetzik esan nahi gauzak gertatu horretik. Beraz, inolako seguridadirik ez digu ematen erantzun horrek. Ez dirudi ala ere, Ciudadanosek Sánchez dagoen bitartean behin zat pesoerekin ez zer jakin nahi duenik? Antzezpen lan moduko hori egiten duen horretan esan lik ez, ez. Baina gero gainera hori argi esan dako gauza bat ere, Reberak esan zuen ez zuela Rajoyren investidura bidratuko, ez dara esan zizekin negoziatuko, eta bai bata eta bestea inditu. Orduan Reberan hitzak ez du gehiegi balio. Eta gainera nik uste dut eoleko egoera batera iritsiko bagina ere, eta imagina zazu Rivera izango balitz botere ekonomikoentzat oztopoa Rivera kendu ingo lukete, o sea, ez daukat inolako zalantzarik, baina hori pasatu baino lehen oren seguruna hor Rivera kean ezetz esan duen lekuan, bueno, baietz esango lukela. Responsabilidadea edo zein beste hitzak jarriko lukerdian eta egingo luke. Zuei dagokionez, Podemosi dagokionez, sozialistekin ituna egiten baduzue, gobernuan sartzea ezinbesteko baldintza izango da zuentzat? Aurretik ez dago horrela adierazi, eta gertatzen dena da, eta hori bai da gauza berri bat hauteskundeetan, eta danok dakigu urrengo gobernua ez dela kolore bateko izango, eta kolore batekoa balitz izango litzake oso minorian. Orduan, minorian gobernatzea oso nekeza da, eta badaukagu, atzatik ez da badauzkagu esperientziak, eta egonkortasun aldetik ba oso komplikatu izango litzateke, eta beste hauteskunde deialdi beharra agian argituko bultzatuko luke. Orduan, seguru asko, baino ez da marra gorri bezala jartzeagatik, baizik eta gobernabilidadeak berak eskatuko lukelako horrelako hitzarmen bat lortzea alderdi politiko bat baino gehiago, nun alderdi politiko bat baino gehiago sartuko litzateken. Orduan zentzu horretan, seguruenik alderdi sozialistak imaginazazu irabaziko balitu hauteskundeak, ezingo luke berak bakarrik gobernatu. Eta beharko luke norbaiten laguntza, eta zentzu horretan ba gu preste egongo ginateke, naiz eta esaten dizut hori bai guk nahiago dugun guk irabaztea eta gu izatea gobernu horren buru hartuko lukena. Euskadin egiten ari zareten kanpainan esaten ari zarete Eusko Alderdi Jeltzalea salerosketan aritzen dela Madrilen, eta euskal interesak baino alderdiaren eta bere lagunen interesak defendatzen dituela negoziazio horietan. Litekena da ala ere Eusko Alderdi Jeltzalea giltza izatea PSOEk eta Unidas Podemosek gobernua osatu alizateko, kasu hipotetiko horretan, baduzu eragozpenik Eusko Alderdi Jeltzalearekin adostasunetara iristeko? Señora Servito, azkenean politikan etorlako ze indar daukezun gauzak bultzatzeko hori da inporta duena. Eta EAJak bere asmoa ezartzeko kapazitatea aukiko balu, agian eduke gure interes berdinean joango lirateken gauzak erabakiko. Baina horrelako egoera baten aurrean zinean EAJaren botua beharrezko izango litzateken olako gobernu bat, ezkerraldeko gobernu bat bideratu alizateko, ba noski ateak zabalik, seguru. Itz egin dezagun tarte batez lurralde ereduaz, Kataloniako auzia konpontzeko burujabetza partekatua proposatu duzue, konponbide konfederala. Bai. Nolakoa litzateke botere banaketa Espainia konfederal batean? Esan bitu hori gaur egun indarrean dagoen konstituzioa indarrean formalki, gero materialki ez dago indarren, ez da oso gauza gutxitan, eta lurralde antolaketa mailan gauza antzeko bat gertatzen da. Planteatu zen momentuan federalismo asimetriko bat
sortzeko moduko gai bazan. Gertatzen dena da konstituzioen garapenak beste eredu guztiz diferente bat sortu duela, sortarazi duela. Baina konfederalismoa deitu jozu federalismo simetrikoa, deitu nahi diozun bezala, baina azkenean argi dagoena da Espainia nazio desberdinak daudela eta gizarte batzuk badaudela nazio identitate konkretu partikular bat eukitziaz gain, badaukela gaina autonomia politikoa, bere autonomia politikoa gauzatzeko goze premia berezia. Eta horri eman behar zaio erantzuna. Eta bakoitzak eskatzen duen premia edo goze horri erantzun desberdin bat edo egokitu bat eman behar zaio. Eta horretan hori izango litzateke, esaten dizut, izena gutxieneko da konfederala deitu, federalismo deitu, baino edozein kasutan seguru asko asimetrikoa izango litzateke. Ez aurretiazko aurreitzi bategatik, baizik eta lurraldeak desberdinak direlako, lurralde bakoitzean bizi diren gizarteak desberdinak direlako, eta batzuk badauketalako, esaten izan hori, goze gehiago bere autonomia politikoa egikaritu alizateko, eta baita ere identitate nazio sentimentu sakonago bat, eta hori da bideratu egin behar dana, gero politikoki eta juridikoki idatzi. Kataloniaren kasuan eta nahi baduzu Euskadiren kasuan ere bai, erabakitzeko eskubidea onartzeko preste egongo zinatekete independentziaren aukera barne? Noski, bai, zalantzarik gabe. Gertatzen dena da bituk, gaur egun begiratzen baldin badiogu munduari, mundu global honetan eta gainera nazio estatuen ereduak zenolako saminak eta sufrimentuak eragin dituen, ez dauka, gure ikuspegitik ez dauka zentzua hundiegirik hildo horretan jarraitzeak. Bai? Bai, bueno, beste batzuentzat bada oso garrantzitsua. No, hori ere bai, errespetatzekoa da. Kontua da, azkenean demokrazia hartzen baldin badezu aurreritzi bezala edozein erabaki politiko hartzeko onartu beharra dago hori ere independentziaren nahia posibilidade bezala. Posibilidade albidetu egin behar dan posibilidade bezala. Orduan, posizio ideologikoari begiratzen baldin badiogu, gurea ez da independentziarena. Ez diogulako beharrik eta gainera gauza honik ikusten. Bai? Baina independentzia izango balitz, gehiengoaren nahia hori ere albidetu egin behar da. Ikuspegi demokratiko batetik, bestela ez da ikuspegi demokratikoa. Bestelako gaietan sartu aurretik eta arestian Espainiako konstituzioa aipatu duzunez, zuen programan eta kanpainan ere bai, konstituzioak bermatzen dituen eskubidetan egin duzue azpimarra, baina ez da kontraesankorra 1978ko erregimenarekin apurtu nahi duzuela esatea, eta orduan onartu zen lege nagusia hartzea orain ere du? Hor bi gauza daude. Alde batetik dago erregimenari egiten zaionen erreferentzia, ez da horren beste konstituzioak jasotzen dituen hainbat eduki buruz hitz egiten, baizik eta indar faktikoen ekilibrioa hori posibilitatu zuena. Hori da erregimena. Hori da azpian dagoena. Hori da indar faktiko, politiko, ekonomiko, erlijioso guztiak erregimen bat eusten dutenak eta posible egiten dutenak. Eta hori apurtu egin da, berez. Hori apurtu, apurtu egin da, nahi dut esan, argi ikusi da, ez diola erantzuten gizarteak behar dituen nahiei. Orduan, hori da erregimena apurtu egin behar dana. Atzetik, azpitik, bultzatzen duten indar erlazioena. Baina edukia, hainbat eta hainbat gauzatan, beteko balitz, beste toki batean egongo ginateke. Eta ez edukiari begira eta batez ere artikulu batzuei begira dagoen bezala usteko moduko zati asko egongo ginateke. Gizarte eskubide batek kezka sortzen badu, pentsio publikoak jasotzekoak eragiten du, nola ziurtatuko luke Podemosek pentsio sistema publikoaren bideragarritasuna? Zergekin osatu behar dira esate baterako gizarte segurantzako diru sarrerak? Zergak, noski, gehiago, baina gainera hori bada konstituzioak ezartzen duen gauza bat. Zergak izan behar dute, zerga sistema izan behar du proportzionala eta progresiboa. Hau da, gehiago daukana, gehiago ordaindu behar du. Gehiago ordaintzen duenak, o gehiago daukana, gehiago ordaintzen badu, horra
horrela estatuek diru gehiago edukiko du gauzak eta zerbitzu publikoak eta eskubide sozialak bermatu alizateko. Baina, hori esan da ere, modurik onena pentsioak bermatzeko lan baldintza onak eukitzea da. Eta hori da gaur egun apurtu dan baldintzetako bat. Lan baldintzak oso txarrak dira, prekaridadea, ezarri da, printzipio nagusi bezala, eta horrek dakarrena da, pensioen kaja murriztea abiadura, hori bai dela abiadura handiko zeozer. Zein litzateke Podemosen ustez, enpleguaren kalitatea hobetzeko bardaz nagusietakoa? Babitu adibidez, soldata minimoa zabaltzea, orain 900 eurotan jarri dana, plana izango litzateke, gure asmo izango litzateke, legegintzaldia bukatzen danerako 1200etara iristea. Eta hortik, seguru asko, gero ere margena dago hori igotzeko. Baina oraingo izbintzat, lehenengo legegintzaldian, hori minimo hori 1200eko izatea. Eta gero temporalidadia eta horrelako gauzak murriztea. Adibidez, hori autonomo, falso autonomo deitzen zaila horiai. Argi dago nada eta hori da guztiok dakigun eta gainera gure eguneroko bizian ez da esaten ditugun gauzak. Pertsona asko ezagutzen ditugu autonomo direnak, baina benetan pertsona batentzat, enpresa batentzat lan egiten dutenak. Orduan, hori edozeinek oso argi ikusten duguna, hori galeraz egin behar da. Eta orduan, falso autonomoak kendu. Lan baldintzak eta soldatak hobetu. Temporalidadea ere murriztu, hau da, 6 hilabete lanean baldin bazaude leku batean, lan postu hori fijoa da. Eta horrelako neurriekin posible da lana egonkortzea, hobetzea baldintzak eta horrekin pensioen kaja haunditzea. Etxegabetzek gizarte krisik sakona eragin dute, iaz esate baterako 60.000-tik gora izan ziren estatu espainiarrean etxegabetzen aurkako plataformak eman dituen datuen arabera, gaur egun ere gehiago dira alokairua ez ordaintzeagatik etxegabetzen dituztenak. Ze konponbide proposatzen du Elkarrekin Podemosek? Hori oso dramatikoa da gainera, konponbide baditu. Espainian gertatu izan dena da, ez dala politika, etxe bizitza politika bat egon. Etxe bizitza konsideratu izan da beti, ondasun bat bezala, merkatuan sartzen den ondasun bat, eta beste edozein ondasun bezala, negozioak egin daitezkela. Kontuan hartu gabe etxe bizitza dela, eskubide bat aurrera, bizitza duin bat aurrera eramateko baldintza ezinbestekoa. Eta gainera, eskubide bezala jasota dagoena da. Eta orduan, eskubide izan ezkero, politika, eskubide bezala hartuta, politika, etxe bizitzaren politika bat egiten baldin bada, alkirlerrak adibidez, alokairuak ezin dira hain galestiak izan. Eta badakigu, hainbat eta hainbat lekutan oso galestiak direla. Eta badakigu baitare, espekulatu egiten dela, bai lur zoruarekin eta bai etxe bizitzekin. Zuek prezioari muga jartzekoaren aldekoak zarete? Hori da, prezioi mugak, bai. Argi gainera. Eta utzik dauden etxe bizitzak, eta hori badakit askotan jende batzungan bildurra sortarazten dure, bueno, kendu egin nahi dizkigute gure uda pasatzeko etxe bizitzak, ez dauka. Etxe bide plana adibidez existitzen daba Euskal Autonomia Erkidegoan, hori Ezker Batua gobernua zegoenean aurrera praktikan jarri zen horri bat izan zen, eta etxe bizitza duten soberan esan dezagun edo etxe bizitza bat baino gehiago erabiltzen ez duten pertsona horiek, horiei egin behar zen zaiena da lagundu eta konfidantza eman eta bermatu beraien ondasunak ez duela inolako kalterik jasango. Eta zuk bermatzen baldin badiozu pertsona bati bere ondasunak ez duela kalterik jasango eta behar duenean beritzat edo bere ume batentzat edo danadalako behar duenean libre ukiko duela, normalean jendeak nahiago izaten du merkatuan jartzea. Edozein kasutan
jabedun partikularrei lagundu egin behar zaie, animatu egin behar zaie. Beste kontu batan jabedun ba, fondos buitre eta olako batzuekin gertatzen dena. Horiek etxibizitzak pilatzen dituztelako espekulatzeko besterik ez. Eta horiei guk behartu, beharra jarriko geindoke merkatuan jartzeko, derrigorrez. Derrigorrez, merkatuan jartzeko alokairurako eta alokairu sozial batzuk ordaindu alizateko moduan. Beste auzi batek immigrazioaren auziak debate biziak eragin ditu eskuinaren eta ezkerraren artean Europa osoan gainera eta zuek Espainiar estatuan sartzeko bide seguruak zabaldu nahi dituzue. Ze neurri nagusi proposatzen dituzue immigrazioarekiko? Zer litzateke bide segurua zabaltzea? Beto, lehenengo nazioarteko hitzarremenak betetzarekin horrekin ere nahiko izango litzateke. Deshumanizatu egin da atzerritarren eta etorkinen atzerritarrena baino gehiago etorkinen kasua eta gainera horren inguruan sortu da negozio handi bat nola ditzen zaio nekro negozio bat ezta? Eta eriotzaren inguruan jende asko ari da aberasten eta oztopatzen eta segurtasun neurriak jartzen bitu milioiak eta milioiak gastatzen dira eziak jartzen eta etorkinei etortzea oztopatzen. Diru hori sartuko balitz, pertsona guzti horiei laguntzen beste historia bat eukiko genduke. Indarkeria matxistari buruz ere galdetu nahi dizugu, indarkeria matxista jasaten duten emakumeak babesteko prestazio ekonomikoak eta etxe bizitza eskuratzeko modu aldezten du Elkarrekin Podemosek, zer da justu proposatzen duzuena? Ba, bolbitu, hori pacto contra la violencia de género, badakizue onartu zala. Estatu ituna. Estatu ituna, bai, estatu mailako ituna. Eta, dotazio ekonomikorik gabe onartu zan, eta orain, 200 milioi euro urteko dotazioa eskaini zaio. Gure proposamena da hori hirukoitzea, ezta? Eta 600 milioi euro urteko jartzea plan hori aurrera ataratzeko. Orrun diru horrekin posibilitatea edukiko genduke aurre egiteko beste modu batean holako indarkeri matxistan aurrean sortzen diren behar materialei. Denbora gainera etortzen ari zaigu, baina amaitu horretik beste galdera bat ere egin nahiko genizuke. Salatu izan duzue, kanpaina eta lehen xegoa ere bai, polizia politikoa edo estatuaren estolderiak bai. Kaltetu duen alderdia dela zuena, alderdi sozialistak erantzun dizue, desagertu direla estolderia horiek eta ez dagoela interes politikoekin ari den polizia aparaturik. Sinisten dio zue, PSOE-ri? Ez, nork sinisten dio. Oso nek esan da sinisteko bitu hori da, aritzeko modu hori ez da urtebeten sortu eta urtebeten aritu eta bi pertsona aurretik kendu eta bukatzen da zio zer. Sistematikoa izan da urte asko eta askotan. Orduan, esaten dut desagertu dela, nola, zer egin dute desagertzeko? Hori da jakin beharko gendukena. Zer proposatzen duzu ezuek, horrekin amaitzeko? Adibidez, eta hori konstituzioan aurreikusita dagoen zio zer da, eta da, eratzea gorputz esan dezagun polizial bat, epaileekin lotuta egon litzatekeena zuzenean, eta ez gobernuaren esanetara, epaileen esanetara, eta horrek ematen dio independentzia eta aritzeko kapazitatea. Ba, ederki, Podemos aldugu Euskadin lehen indarra izan zen, 2016ko hauteskundeetan, zerekin geratuko zinatekete gustora oraingoan? Ba, berriz hori lortzearekin, noski. Bai, guk hori, gure esperantza hori da, berrestea. Orduan eukigin uzten maitzak. Espainiar estatuan berriz? Inkusita behintzat, inkestek jeitxira ematen dizuetela? Bai, baina inkestek beti jeitxira ematen digute, eta gero ez da jakiten. Nik esperantza ona dauket. Benetan esaten dizute, ni pozik nago eta esperantza ona dauket. Gauzak ondo irtengo dutela.
Ba, ordu gutxi batzuk, egun gutxi, hiru egun besterik ez dira falta, hilaren 28-rako hor argituko da azken egunotan izan duzuen, kanpainan izan dituzuen mezuek ze ondorio utzi duten herritarren artean. Miren Gorrotxategi, Elkarrekin Podemoseko hautagaia Bizkaian, eskarrek asko Euskadi Irratiaren gonbidapena onartzeagatik. Zuei, eskarrek asko. Ondo izan. Bai. Goizeko...